Junkaleko Maderginaren koroatzea gogoratzeko, Irungo Junkal parrokia Junkal de Amores liburua aurkeztu eta erakusketa bat zabalduko du. Parrokiak 3 eukaristia ospatuko ditu. 3. ospakizunean, Ametsa Abaizbatzak Maderginari eskainitako ereserki berria estreinatuko du. Mariaren konpainaren ordenak Leistonakeko Joana bere fundatzailearen kanonizazioaren 75. urte horrena ospatu zuen. Aizpek Fernando Prado gotzainaren bisita jaso zuten eta berak bere maitasun eta gertutasuna azaldu zien. Eta urte hauetan guztietan nekaezin garatu duten zerbitzu bukazioa eskertu zien. Fernando Prado gotzainen buruzela Elizbarrutiko Gobernu Kontseilua bilera egin zuen seminarioan. Bertan, misioen plan estrategikoa eta Elizbarrutiko apaiz atzerritarren harreraz mintzatu ziren. Zuzenbide kanonikoaren kodearen arabera, Kontseiluaren gizuna funtsezkoa da Elizbarrutiko pastoraltza lana koordinatu eta ondo garatzeko. Gotzaindegiak komunikatu bat kaleratu du Donostiako Antigua auzoko San Sebastian Martiria elizako parroki lokalen errealitatea azaltzeko. 2019an parrokiak eraikinean lan handi batzuei egin behar izan zien aurre eta diru zorra pilatu zuen. Beraz, lokalei irtenbide berri bat eman beharko zaio.